Yeah. Haupa bueno, orangoan harriketa bat ebaztera goaz, eta harriketaren nuntxatuak hurrengo esaten du. Determina esazu hogei gramu glukosatan dauden molen kopurua. Ondoren, kalkule itxasu, hogei horietan dauden karbono hidrogeno eta oksigeno atomoen kopuruak. Orduan, gu daukaguna, alde batetik, datuak esango dira baditugula hogei gramu glukosa. Eta, eskatzen dugutena, da hori gara moguluko dauden molen kopurua, eta ja partea gero ingo duguna izango da, hori gara glukosa za horietan dauden karbono, hidrogeno eta oksigeno atomen kopurua. Glukosa. Beratuko dugu nolako den glukosa. Glukosa da C6, H2, O6. Ikusten dugun ez horrek adierazten dugu, glukosa molekula batean baditugula 6 atomo karbono, amabi atomo hidrogeno eta 6 atomo oksigeno. Vale. Zeran ebatzituko dugu, Lenik eta behin, bueno, e, ematen digute daukagula 20 gramo glukosa. Ze, ze, informazio ematen digu horrek? 20 gramo glukosa honek da azkenean gu daukagu lagin bat glukosa eta horren masa dira 20 gramo. Beraz, ematen duguten informazioa da masa glukosa dela 20 gramo. <coughs> Gogoratu. E, horrelakoetan beti dagoela M txikia, M handia eta N txikia. M da lagin bat edo materia kantitate batean dago, dagoen masa. M aldiz da masa molarra eta masa molarra beti da datu teoriko bat. Masa molarra ikusten dugu glukosa zelako egitura duen, ikusten dugu sei karbono, ama hidrogeno eta sei oksigeno. Vale, orduan, begiratzen baden badugu elementu bakoitzak senolakoa den, ikusten dugu hemen daukagu hidrogenoa, hemen karbonoa eta hemen oksigenoa. Vale. Masa glukosa lortzeko, masa glukosa azkenean, vale? Goratu nola kalkulatzen genuen masa atomikoa, masa atomikoa da hemen agertzen den zenbakia, gero masa molekularra lortzeko egiten genuen zen batu bakoitzak, depende zenbat atomo dauden molekula horretan, eta masa molarra lortzeko da gauza berdina, baina orain unitate atomikotan idatzi berrean idatziko dugu gramotan. Beraz, kasunetan horrela geratuko litzateke. Ikusten dugunez, hemen egin duguna da azkenean biderkatu. 6 aldiz, 6 aldiz karbonoak duen masa molarra, karbonoaren masa molarra honakoa da, vale? 12 aldiz hidrogenoaren masa molarra, hemen agertzen dena, baina gara motan adirizita. Eta azkenik, hemen falta zait idaztea gara <coughs> hori ditzatekelako, hau da, oksigenoaren, bale, masa molarra, hau da, hidrogenoaren masa molarra, gara motan adirizita dagoelako, eta hau izango ditzateke, karbonoaren masa molarra, biderkate gudu gau depende zenbat berazpindizekin, adirazten durako zenbat atomauden molekula horretan, eta lortzen duguna da, glukosaren masa molarra eunda lauregi gramo direla. Eta bestetik, esan digute, hau da, bat, datu teorikoa. Eta esaten digute, justu ariketa honetan, datua dela, daukagula hogei gramo. Eta galetzen digute zenbat mol ditugula. Bale? Goratzen baldin badugu, bueno, hauken duko dugu, goratzen baldin badugu zelan kalkulatzen zen hau, horrelakoak, hemen daukagu formula, baina baita ere pentsatuko dugu pizkatua zelakoa den. Bale? Hemek honek adirazten dugu, direla, barkatu, hemen fantasait, eunda lauregi gramo, mol bakoitzeko. Honek adirazten dugu, mol batek bizatzen duela eundal horogei gramo, ez da? Eta esaten digute daukagula hogei gramo. Eta galdetzen digute zen bat mol ditugun. Bazkenean hau egiteko egin bardu hau biderrau, sati hau. Baina hau garratzen baldin badauzu edu da M. Eta hau da E, M. Hau da, M txikia eta hau dilitzateke M handia derako egon dara hogei mol bakoitzeko, itxeko, orduan. Hau, biderrau, sati egia, hau egitea, azkenean da, N berdin, M sati M handia, M txikia, sati M handia. Beraz, <coughs> erabilizak egu formula hau, edo arrazoitzea pizkatzu bat, zer den masa molarra da, mol bako itxak duen masa, ematen baldin bagute, masa jakin bat, eta galtzen baldin badigute, badi, badi badi zenbat bat mol dauden masa horretan, hoge gran mauetan, ba, bueno, ba, hau kalkulatzeko, bakarrik ordezkatu barko genuke hemen, egun hori gramo, eta hemen hoge gramo. Eta ikusten dugunez, oi gramo zati honetan larogi, enbaten dugutena da, bueno, gramo gramo doa, mol geratzen zaigu, dauzkagula 0,1 mol. Oi gramo glukosatan daude 0,1 mol, eta dauzkinean da N glukosa, delako glukosan dauzkagun mol kopurua, ba? 0 amaika. Horain, bigarren galdera zeiatuko gora erantzuten. Kasunetan da, lehen esan dako hogei gramoietan, horatuko dugu hogei gramoietan dauzkagula 0,1 mol glukosa, vale? Hori da horreko atalen atera duguna eta galdetzen digute mol hoietan zenbat karbon hidrogeno eta oxigeno ditugun, vale? Horretarako kalkulatuko duguna da lehengo gauz izango da zenbat karbon hidrogeno eta oxigeno atomo ditugun mol bakar batean eta ja hiruko erregala erabiltzen, ba ordezkatuko dugu hau. Beraz, berriz ere goratuko dugu glukosa nolakoa den, vale? Vale. Baitare goratu bar dugu beste gauzatxo bat. Goratu bar dugu, mol, bat, mol baten barnean beti egongo direla 6,0 eta bi bider amar berrogeta iru partikula. Kasunetan glukosaren oinarrizko partikula molekula bat izan dugu da. Eta molekula horren barnean egokiko ditugu 6 karbono atomo, hidrogeno atomo eta 6 oxigeno atomo. Beraz, honekin zera ondorio ozta ondori dezakegu. Ba, alde batetik, izango dugula, ez da, hau, horatu, abogarren zenbaki, horrela idatxeat dugula. Mol batean, izango dugula NA partikula. Bale? Kasu honetan, partikulak izango dira NA molekula glukosa, ezta? Bale. Molekula. Jakin bar dugun urrengo gauza da, molekula batean, zenbat atomo ditugun, eta kasu honetan, molekula batean, tauskagu. Bueno, hau ja, esakegu, vale? Orain, Honekin ikusten dugu. Molekula batean, eukiko genetuzke, 6 karbono atomo, baitare amabi hidrogeno atomo eta sei oksigeno atomo. Bale? Beraz, hau jakin da, ondori ez da desakegu, urrengoa. Hau da, ondori estatu duguna da, mol batean baldin baditugu NA molekula eta molekula bakoitzean badaldin badakigu horrelako atomak ditugula, ba mol batean izango ditugu hauek bider na azkenean, ba, mol baten izango ditut. 6 karbono atomo bider dauzkagun molekulako purua, vale, izango dela zanbaki osaltu bat. Vale. Beste gauza bat, arituko gara orain bakarrik karbonarekin. Bale. Karbonaren kasuan ni din badakit. Mol batean ditu dela 6 bider na atomo. Galdera da, 0,1 moletan, azkenean 0,1 mol, mol izango da gu benetan dauzkagun mol kopurua, zenbat atomo izango nituzke, ba bueno, hori egiten dugu modu zorraz batean, iruko regela erabiltzen, zelan izango zen, ba bueno, dauskadan mol kopuru, barkatu dauskadan atomo kopuruak, atomo karbono izango ditzatezke, 0 bider 6 bider nea, sati bat, beraz izango zen, 0 bider 6 bider nea. Oiek izango dira ditudan atomoak, vale, E, Txukuntza balin badot izango ziren 0,26 bider n a atomo. Vale, orain gauza berdina egingo dugu gaiontzekoekin. Beraz, ikus dezakeguna da, egin duguna gauza berdina, hemen karbonarekin egin dugu amaika, bider 6 biderenea, eta hemen berdina egin dugu hidrogenarekin eta oxigenarekin, baina kasunetan hemen jarri dugu amabi, amabi direlako molekula batean ditugun atomoak, eta hemen jarri dugu 6, 6 direlako, goratzen baldin badugu glukosaren kasuan, 6 direlako molekula batean ditugun atomoak. Beraz, hau da, behin kalkulak eginda, eta, eta n-aren balioa ordezkatuta, hau egitira ateratzen zaizkigun emaitzak, Eta azkenean, ba, bueno, zenbaki oso altua dira, azkenean galdetzen digutelako 0,1 mol, moletan zenbat atomo ditugun, beraz, mol inguruan dagoen zenbaki bat, beti zango ditu amar berrogetairu inguruko atomo kopurua dago partikula kopurua. Eta hori txateke maitza.